Nire izena Xavier Lamikiz, historialaria naiz, ikertzailea, momentu honetan beka postdoktoral baten zainago, tesia iaz bukatu nuen eta lortu ezkero, berriro tesia Londresen egin nuen eta berriro bukatuko nintzateke Londresera. Nik lan egin izan du 18. mendeko merkatarien inguruan, eta horretan ari naiz orain ere, eta aztertzen dudana da merkatarien arteko harremanak. Merkatarien arteko harremanak eta batez ere konfiantzazko harremanak. Konfiantzak ze garrantzia zeukan merkatarien artean. Eta nik egin nahi izan dudana da kultura eta gizarte historiara begiratuta erakutsi nola emigrazioa aztertu izan dutenek bakarrik fijatu dela alde kultural eta gizarte kultura horretan, batez ere, baina gero merkataritza bera eta merkataritzaren bilakaera 18. mendean batez ere oso lotuta dago emigrazioarekin. Eta emigrazioa esplikatzeko modu bat da merkataritzaren bilakaera ikertzea eta alderantziz. Merkataritzaren bilakaera ulertzeko modu bat ere bada emigrazioa ulertzea. Eta horretan Euskaldunen adibide oso adibide berezia da, ez bakarrik Euskaldunak asko daudelako, baizik eta erakusten duelako, da balio duelako beste gauza batzuk ikertzeko, ez bakarrik Euskaldunei dagokiena, baizik eta beste komunitate batzuk ezaguarri batzuk ere hobeto ulertzeko balio duelako. Orduan hemen horretaz hitz egin nuen, apur bat gai konplexua da, kultura, konfiantza, definitzea ez delako erreza, historian zehar 80 hona mantendu den gauza bat izan dela euskal identitate kultural bat, hizkuntzan oinarritua, gehien baten, gaur eguna. Oraindik ere, baina beste faktore politikoak ere sartzen dira jokoan, baina badago hor kultura bat, eta 18. mendean eta komunikazioari buruz hitz egiten aipatu dituen eskutitzoiek erakusten duen moduan mundu komunitate baten, komunitate atlantiar baten existentzia gaur egun ditugun komunikabide aurrerapenekin eta zerbait nahiko paradogikoa gertatzen ari da. Lehen agian sustraiak galtzea nolabait errazagoa zen denbora pasatu dela, komunikabideak askoz txarragoak zirelako, baina gaur egun Euskaldun izan daiteke komunikabide aurrerapen hauei eta internetari batez ere esker komunitate identitatean mantendu daiteke Euskal Herrian bizi edo Euskal Herrian jaio gabe.